bai, bai, ez, gaixori da, bai. Zazpire direnez nahi baduzu hasiko gara, estimatxasue. Vale. Bueno, ohiko osoko bilkura ospatzen dugu, 2022ko irailaren 21ean, arratsaldeko 7etan, hurrengo gai zerrendarekin. Lehenengo puntuan, onartu ala badagokio, 2022ko uztailaren 20ko akta. Aktaren inguruan, aipamenik, bozkatzera ingo dugu. Aktaren aldeko bozkak. Aho batez, onartu da. 10 alde. Abstentzioak. Gehiengo osoz, onartu egiten da. Behatzi, bai, kamen falta da. Bigarren puntuan, 2022ko uztaila eta abuztuko alkatetza dekretuen berri ematea, dekretuen harira. Uztaileko dekretuetan, 55 garrenien, agertzen da OPE bat atarako dela kirol teknikari aukeratzeko. Bai. Datak eta zehaztute dauz? Datak eta zehaztute ez, baina bideratu behar dugu ja. Erreposizio tasa aprobetsatu behar dugu eta zuzenean, bideratu beharko duke. Eta horren arirez, galdera sortu dugu, beste operik egite aurre ikusten da? Behin onartzen dugunean lanpostuen zerrenda berria, horbe aprobetsatu beharko benduke erreposizio tasaren bat, eta horri irigintza lorrean aurre ikusten dugu horri lehentasuna ematea, arkitekto medioambientalistari edo horri lehentasuna ematea. Gero, abuztukoetan, galdera sortu jago hor dau, 14 uste dela, interpretazio zerbitzuaren luzapena uste dela, eta horra agertzen aldaketa bat, nun itzultzaile bertaratzen bala eta zerbitzua espada behar, presioa jartzen da. Jakin lehike legislaturan ziar zenbatetan gertatu den hori? Zenbatetan etorri den eta zerbitzua ez behar izan? Txosten bat eskatu dut eta hemen mahai gainean deukot. Hori komentatzeko gero momentutxo baten bukatzen dugunean galdezkeetan ondo iristen mutxasu. Bale, ados. Dekretuetan bestik ez. Hirugarren puntuan, honeste ala badagokio, 2021ko kontu orokorra, badakizue batzordean pasatu gendula uztailean edo uste dut, eta komentatu gendun bertan beti kitapenari lotutako dokumentua dela, lanketa dela, ez dakite galderarik edo deko zen horren harira. Buskatzera ingo dugu, kontu orokorraren aldeko bozkak. 6. Abstentzioak. 4, gehiengo osoz ona. Laugarrenean daukagu honestea ala badagokio, 7. zenbakiko ordenantza fiskalean, N epigrafean, eta hor, batzordean komentatu gendun, nolatan OPEak eta bideratzeko tasatxo bat jartzea komeni izala, hor egin da pixkate kostuen ikerketa bat, jartzen den tasa horregaz inondik inora ez dugu kubritzen administrazioak kudeak eta horretan
izan ditzazken kostuak, baina, bueno, ikusi baduzu txostena, hiru aukera ematen dire, erdikoa aukeratu du 20 euro borobiltzearren, eta gero, hor, akatziki badago, agertzen da exentzinoetan, azkenengo lerroan, barne oposaketak egiten dituztenentzako exentzinoa hori hasierako planteamendu bat zen, baina legalki ezinezkoa da hori aplikatzea. Bakarrik aplikatu daiteke langabezian daudenei zera objektiboa dalako, ezta. Eta, bueno, hor, ekonomia arloko balorazio batzuk sartzen direlako. Orduan, berez bakarrik hori onartutzate joko gehinke, langabeziak esento gelditzea, o langabetuak parkatu esento gelditzea. Bueno, honen arira, zer dugu zuen komentatzeko, ordenantzaren aldaketaren, txertaketaren hobeto esan da aldeko boskak. 6. Abstentzioak. 4, gehiengo oso onartu da. Gero dugu, bosgarrenean, 2022ko bataz besteko ordainketen berri ematea, bataz besteko zein litzatekeen, eta, bueno, hor, kokatzen gara 5,27 egunetan, eta, bueno, betiko lez berri ematea izango litzateke. Urrengoa, 6. 0,9 transkretzen bakidun aurrekontu aldaketaren kontu ematea. Eta, bueno, hor, egin da, ikusite partida zehatz batzutan dirua soberan geldituko dela. Hor, ikusten dituzue hiru partida, txostenean agertzen diranak, bata izango litzateke brigadako ibilgailuaren rentina, eta hor oraindik ez da erdu lizitatuta izan dugun ibilgailuaren erosketa, berez adjudikatuta dago, baina oraindik ez da heldu eta ez gara ari ordaintzen rentin hori, orduan horrek ikusten da 12.000 euro soberan geldituko direla gutxienez partida horretan. Gero garbiketa lokaletan be, 22.500 euro kalkulatzen dira horiek soberan geldituko direla, eta hondakinen bilketan hori dago lotuta garbiketa zerbitzuko kontratuan atxikituta egoan konpostari konposta bosgarren kontenedorea ezartzerakoan, hor aurre ikusten den kostua. Eta, bueno, suposatzen da, ofizina teknikoan ari direla ja martxan ipinten zerbitzua, eta azkenengo 3 hilabetekoa bakarrik egongo litzateke kobrantza horregaz. Orduan, diru hori soberan geldituko litzateke. Eta orotara, diru horiek, 52.000 euro horiek, joango lirateke bi partida hauetara. Lorategi botanikoko partidara eta lursailak erosteko partidara. Hor, lorategi botanikoko partidan, ikusi baduzu pixkat txostena, ur-bombak sistema guztia martxan jartzeko dirua, gero argiztapenerako, eta gero partida txikitxo batzu dagoz, pixkat panelak eta bestelakoak bideratzeko. Eta beste bigarren partida, lursailak erosteko partida horretan, komentatu gendun okako bide barrian, hor pinadi partikular batzuk daudela, udalaren pinadiarekin lotuta daude, kolindantea dira, eta ideia litzateke partzela horiek erostea eta bertako basoa berreskuratzea inguru horretan. Gainera, badakizue okako etxe parean daudela pinu ugari, eta horrek ingurua liberatuko luke. Hor bi propietario daude,
aipatuko hori batzordean baduzu aipatuko dugu, eta bueno, aurre akordizio bat lotu da eurekin. Diru hori bakarrik izango litzateke lur sailak erosteko, pinuak atarako litzakez forestalista batekin eta zuzenean kudeatuko lukete jabeek. Honen arira, galderarik edo. Bueno, nik galdetzie, badakigu lorategi botanikuen zenbat euro daroguzen sartute, guztira? Pasako dutzuet, eskatuko dute. Eske, aldaketa dirutza da sartzen gara. Eta uste dugu, badabezela, bintzat, eztabaidarako puntu batzu badabezela, eta herrizen dirue leku askotan falta dela, horretan iguelbe bai, eta ados egon genke, baina eskertuko genuen jakitea zenbat darogun sartute. Urrengo puntuan, zazpigarrena, 2021ko barne kontrolerako txostena, eta hor, labur bilduta, hainbat gai jorratzen dire, irakurri badozue, banan pixkat aipatuko ditut, horre batez ere hirigintzako kontratutan, aipatzen da, ez direla aurreikusten aldaketak, hor legeak ematen digu aukera, aldaketak aurreikusteko, bentsate zerbait gertatuzkero obretan edo, margen hori izateko, eta hori aipatzen da ez dela txertatu, gero lizitazioetan orokorrean baina batez ere hirigintzakoetan ere badakizue kartoi eta paper kontratutan aspaldi antxina sartu zirala irizpide batzuk gizarte arloko enpresak eta nolabait balioan jartzeko. Eta, aipatzen da, baina ikusten dela, gainontzeko zerbitzuetan ez dagoela zabalduta irizpide hori. Eta gero ingurumen irizpideak ere txertatzen direla, baina oro har zabaldu beharko liratekela gainontzeko zerbitzuetara ere. Gero, aipatzen da, lanpostuen zerrenda berria onartzen dugunean, hori hor dago ez da gaur egun toki garapeneko zerbitzua eskaintzen dugu kontratazio bidez, eta behin lanpostuen zerrenda onartuta gelditzen denean, hori postu hori atara beharko litzakela ope bidez. Gero, pixkat sakonduz, lizitagarriak diren kontratuak, aurrera pauso bat eman dugula, baina oraindik gelditzen direla hainbat kontratu txiki, lizitagarriak direnak, eta horiek urrengo urteetan atara beharko ditugula, artean zerrenda otxo bat zehazten da. Gero bai aipatzen da, mankomunitatetik hainbat zerbitzu eskaintzen dizkigutela, eta zerbitzu horiek nolabaiteko kontrola ere behar dutela, eta hor finkatzen da pixkate ze kontrol sistema edo ezar daitekeen arlo teknikotik, eta hori komenigarria dela guztiz. Ze gaur egun bertatik pasatzen dituzten zerbitzuegatiko kostuak ordaindu egiten dire, eta hor kontrol bat egon beharko litzateke aurretiazkoa. Gero diru laguntzen inguruan zenbait akats azaltzen dira, eta urtengoan ikusi duzue, plangintzalde batetik eta gero oinarriak bestetik, horiek bideratu dira, espero aldaketa honekaz katsoiek hobetzen joatea, eta bestetik diru laguntza zuzenei lotute ere, horrei jarraipena egin beharko zaiela.
diru laguntze zuzenen inguruan, batez ere komentatu izan gendun, eta jada ari gara nolabait ezeztatzen, ze kooperazio alorrean balkarte batzuk ari direia zuzenean eskatzen eta erantzuna da eseskoa konkurrentzia kompetitibo bidez bideratuko direla. Bakarrik itzi gendun ez baina zerratzen Euskal Fondoarena. Besteak danak konkurrentzia kompetitibora joango lirateke. Gero bebai, eta garrantzitsua da hitz egin beharko lasaiago lurralde batzarrean, baina hiri finken arrendamentuen gaia oraindik hor dago, lotu gabe, eta horri buelta bat eman behar diogu zuritu eta egoerak erregularizatzeko. Eta bukatzeko pixkat ibi eta iaren inguruan aipatzen da nolatan urtekotasuna edo urterokotasuna kontutan hartu behar dugula, printzipio hori kontutan hartu behar dela eta hori aplikatu hurrengo urteei begira. Oro har horiek dire pixkat lantzen diren gaiak. Ez dakitu lan galdera egiteko zuen. Guk dokumentua aztertu dugu eta zuk aipatu zen puntu batzuk harritu gaitu ez. Adibidez, lizitazioek prozedimentu ireki bidezko zerbitzuek badabezela, baina asko ondino bez zuzen nire moten dira aipatu zu zerrenda badabela, informatika, telefonia nik uste dut horrek, egin egin lehikelda esleipen ireki bat, prozedimentu ireki bat, eta espero dugu datorren urtien beste zerbait jasotze idazkarizek, ez? Dauz hori, esatu zuen, lizitazioetan askotan eskintza gutxi jasotzen dugu, batzutan bat ez, desierto heltzen die, eta hori guk aprobat behitu dugu, eta idazkarizek aipamen bereziz egiten dugu, eta askotan guk berezan nahi dugu, uste dugula dela, merkatu ez dugula ondo irakurten, eskintzen dugu zan proiektu, ez dira erakargarriak enpresentzako, ez? Uste dugu hor, lan doble batein barik, aurretik lan hori emiko zala. Oso deigarriz jaiako, eta gainera gure posturi aurretik erakutsi jo bai, adibidez, mankomunidadera aportatuko diruen eta zerbitzuen jarraipenik ez dela egiten. Suposatzen dugu, suposatu nahi dugu, jarraipen politikoa egiten dela, baina ez da jarraipen teknikorik egiten. Adibide batzuk aipatzen die, ordainketa batzuk ez errekonozitzie eta gero azkenengo momentuen dekretu bidez egin bierresetie, eta uste dut honek tempora gutxi zen arrazoi emon dozkula, eta komunidadera sartu ginenien esan gendun, holan eta holako abiaduran eskendula gure, eta uste dut arrazoi emoten dabila denporia ez. Idazkarizek, diru laguntzak aipatzen dugu, zuk baipatu duzu, diru laguntzak, dau bat, degarrez eta ez dakit igual elkartien izena, ez dut esango, baina elkartien aurrekontuen, eguneko emeretzize, erakundien idazkarizek jasotzen dugu. Laguntzeko dauen elkarte baten aurrekontuen, eguneko 30 persona batek jasotie, oso digarria da, eta garraineko lan jasoa. Eta, guk aztertuta dukogu, eta eskualdean aztertu beharko lukete. Ni elkarte horren arduradunagaz eta udal teknikariagaz batzartu nago, berari azaldu jako berrizku udalak zer itzi dukon horren arira, hori guk ezin dugula onartu, eta eskualdeko proiektu bat danez, agian, nire partetik hori islatzea berari eta agian eskualde mailan hitz egin behar dugula, berri zen detetatu dela, beste herri batzutan ez, baina hori argitu beharko litzakela.
edo behintzat ez dakit beste herri horietan zeo zer lotu da ben. Baina gurean bai, idazkariak egin duen lanagatik hori detetatu da, eta bueno, berari hori horrela islatu zaio. Bai, eta kontrola bida horrek, hori gero badau beste diru laguntzaren bat plenotik pasau barik emon dana, epiek ez da belako emon, horbe prozedura bat badau, eta guztugu prozedurak errespetako dauzela. Ez, garainek hori ikusi dago. Gero aipatu duzu hor etxe bizitzen inguruko arazoren bat historikoa da, ez? 10 urtetan luzatzen den arazoren bat badau. Dino kobratze eskubidea ez dela lortzen, ez delako dokumentoren bat sortzen, ez dakigu, da, igual ez tozko ardure bez, persona horren egoeri ezein dan, gero familia horren egoeri ezein dan, argi ipinu bide gauzak, kobrantza eskubidea sortu miko da, eta bestela beste gauza bat pentsu biko da, baina 10 urtetan nolan egoera irregular baten egotie, eta amaitzeko aipatzen da, ondo ulertu badugu, alokairuan dagoesan 4 etxe bizitzetan kontraturik ez dagoela. Lehenako kontratua. Lehenako kontratua. Guztugu hau, gauza asko dauzela zuzentzeko, gauza asko zuzendu die, aipatu duzu irizpide sozialak eta jaso izen de kontraturen baten guk eskatute, eta beste askotan jasotzen jarraitu biko da, eta gauzako betu biko die, ingurumen irizpideek bai, baina kontratu egitzi ez dakit zema kostetan da, baina ez dakit. Batez be, udala babesteko eta bizilagunen eskubide bermatzeko bai. Dinonik, ez dakit. Ez dakit ez. Besterik, haituko momentu bate. 8. puntuan, dekugu honeste ala badagokio, berrizko udaleko enplegu publikoek telelanaren bidezko modalitate presentziala eta ez presentziala barne hartzen dituen sistema misto baten bidez zerbitzuak ematea arautzen duen erreglamendua. Eta, bueno, hor irakurri badozue. Lehenengo eta behin kontestualizatzea, arlo honetan egin izan zen justo pandemia saso horretan froga bat, pixkat ikusteko langileek telelana egiterako orduan ikusi zituzten behar izanak, gabeziak eta bestelakoak. Hori izan zen, pixkat aurre ikusite, telelanaren gai hau bideratu inbar gendula. Eta, hortik eratorri izan diren hausnarketak langileen arlotik, jaso dire zer honetan, arautegi honetan. Hau negoziazio mailan pixkat adostu da sindikatuekaz. Eta, batez ere aipagarrienak lirateken atalak, lirateke 2 edo 3 egun litzateke zela zera, telelanean aritzekoak. Eta beste arautegi batzuek azalderatute, hemen inguruko udaletxeetako arautegi azalderatute, eurek izango dituzten gastuak gure gain hartuko genituzkela. Sindikatuekaz pixkat adostu da, oso zaila izaten dela kostu osoa zehaztea, eta finkatzea urtero urteko egutegiarekin batera, urte horretan zenbateko nolabaiteko dieta edo ezarriko da, gastui aurre egiteko. Eta, hor ikusi baduzu jasotzen dire nahitaezko bestelako puntu batzu, hor prebentzio alorrekoak, etxean den
euren etxetan lanean arituko diren, euren lanpostua ikuskatu beharko da, argia, jesarlekuak, horri dagozkion arlo guztiak. Eta oro har, labur bilduta, hori litzateke. Ez dakite zalantzarik edo duko zuen. Bueno, dauz puntu batzuk, euskarazko berzioen normal agertzen dinak, eta erderazkoen tatxauta agertzen dira. Hori zegotia zaparte baina agertzen dira, tatxauta. Eta euskaraz badauz, ez dakigu... Bosgarren puntuen... Hori da oporraldietakoa, hor zer badago, akaz badago, hor dago bate zera... Agustia da, ez du, benetan adostu zan sindikatuekin hau guztia kentzia. Osea, ez lehentztea egoera batean bazegoen pertsona bat edo beste egoera batean baizik eta amankomunian konpartitzea telelanako aukera. Bi egun bat, beste egun beste bat, eta ez lehentztea puntu hauek. Hau kentzia onartu zen, baina, gero egon dia ale bat baino gehiago, eta bizarrendetan jartzerakoan, eta harineketan egin genuen formatuan sartzia, eta sartu izan da, baina gure akatz bat da. Berdin, eta tatzauta da ona da kendu egin dela. Eta gero ekozu horre garaine, horiz daudenak dire, gelditzen direnak, ez zuzenketa dire. Horiz daudenak ondo dago, hori da, antolakuntza batzordekoan ondo dago. Ondo dago. Antolakuntzakoa jarriko dut, eta gantzik zuaten. Pipi txaini, eta momentu baten txartuko na eta hartuko dut. Parean. Bestean ez direnez markatuta agertzen, alderaketa egiteko, ez da hain erraza, baina bueno. Niko dudaz biak pixkate parean. Ez daukagu arazorik, ez da behar, badaukagu antolakuntzako hemen dago, eta gainera hitz egin dugu langile ematekin eta sindikatuko ordezkaritzekin bai, ez daukagu arazorik. Hombre, ondo iristen motzazue antolakuntza batzordean diktaminatutako dokumentuari men egitea eta hori onartzea,
Barkatu. Vale. Vale, erreglamentuaren aldeko bozkak. Hau batez. Eta azkenengo puntuan galdezkeak. Bai, hasi, negozu. Bueno, galdetzie hornidura zelan ikusten dan, esateko ikusten dan egoerie, zer ikusi Bai, uda partean on izan dire hiruzpalau zera oindoko laugarren bat, dino oso txikitsua da, eta ez deko inungo eraginik oizko sondaketan, murgoition dekugu matxura txikitxo bat, baina uda partean egon izan dire handikoa Sarria eta San Lorenzo eta zerean eitun matxura batzuk, bale? Batzuk ez dut esango tamaina handikoak, baina zera eragina izateko modukoak, eta tartean horiek egon direnean, bai konturatu gara, logikoki ze hori kontrolatzen da egunero, sondaketa nolabait ezala guztiz rekuperatzen. Orduan, horrek matxurak konpondu izan diren heinean, handikoako depositoko hornidura mantentzen da eta oin artean nahiko ondo. Ez du egia esan euririk egin, esaten digutenean euria egin duela ez du egiten, eta egin duen apurrarekin, suertez oraindik mantentzen gara. Egia da, sondaketa 12-14 ordutan martxan dagoela, eta ordu nahikotxo direla, baina momentuz handikoako depositoa rekuperatzen da. Horre Felizek segida esango dozku, berak egertzen da benetan ez dela rekuperetan, igual orduntze bai pentsatu beharko dugu zer egin edo bitartean momentuz ondo. Eta baina etzuet, matxuratxoak dago zanean, ura ez bada sartzen guztiz depositoan edo depositotik berako matxurak badire, hor kontsumo galera badau eta goiko handikoako depositoa bera egiten du. Espero ezetz. Ja, espero eurizi etortia. Gero ambulatek izan inguruen, kezkagarri iruditzen jako, da pensionistak ibili dira gai horraz bueltaka, kartel bat ikusti ambulategian, esaten daben, urgentzia baino ez diela atendituko, 3 medikutatik bat baino ez dabelako. Badakit ez dela udalan eskumena, baina nik uste dut udal moduen zeo zerren bidala. Eskabize, ez dakiten kartela baten bidan, ero zeo zerren bidala. Udal moduen, ez? Nire ban, jakiteko abertzen izan arazua eta azaldu zidaten, eta nire esan nien hori ez dela gure ardura da, ordezkoak egon behar direla bai edo bai, eta horri eltsi behar diotela, azkenean eskualdeko arduradunak bere kompetentziak ditu, baina goikoei hori bere momentuan bere islatu zitzaien, eta islatu beharko zaie berriz ere ordezkoak armatu behar direla, bai edo bai. Eta, kasu hau, beste egoera edo kontestu baten gertatuz gero, behin pasazkero dinozu, ematen dizkizuten azalpenak onargarriak izan daitezke, baina eta berriz gertatzen den kontu bat baldin bada, hori ez dago argudorik, zetan hori pasatu alzaigu, ordezko bat, egun batetik bestera bilatzea, zaila izaten dela, ez da? Baina bai egia da, gauza hauek errepikatzen ari direla, ez gurean bakarrik oro har, eta horri eltsi beharko nitzaiokela alden neurrian, ez da? Edo behintzat azalpenak eskatu eta...
bueno, ja guraso gehieno bentsatu ditute gauz, ja, umiekin, pediatrakin eta beti, badago denpora asko bueltaka eta arazoekin, baina, jo, ja, horrate, hoxe, da, uste dugu, udal moduen zuzerreteko momentu heldu dela. Da gero azkena, batzordien egutegiz eta urutegiren bat aldatu inda, ez dakit, baten bat adosteko ero berbaiteko badauen, ero ez? Komentau genduna abendukue, horra abenduan, ez banaz erratzen, abendua oso arraroa da aurten, dekogu hor justo zubi erraldoi hori aurten, edo ez dakit nortzuk, batzuk, baina agian, Josuki izan dutzen, ez da, edo langileren batek, edo udal zinegotziren batek, pentsatuta deko zubi hori hartzea, edo dena dalakoa, eta azte horretan, zinezkoa da batzorderik egitea. Eta gero, justo, Gabon aste horretan, teknikoak beti egoten dire, urtea bukatu nahian eta zoratuta, orduan batzordeak, pentsa esango dut, amairuan ez bana zerratzen litzateke hiritargoa, gero... Hori da. Urri zen. Amairuen hiritargo, 16 antolakuntza eta 19 lurralde. Komentu nutzen Josu berbaz, baina taldera bota dut, aldaketatxo hori. Eta gero, ez badeko zu Josu golan besterik. Bai, deko zu, David. Tranquilo, sí. Dos cositas. He intentado, como no pude asistir a la anterior reunión de organización, antes de venir al pleno he intentado ver la grabación o ver el acta y como posiblemente no ha habido tiempo suficiente para poder hacer el acta ni colgar la grabación, no he podido verlo. Y luego en referencia a las viviendas, ya anteriormente con Susa fue bastante nefasta cómo se llevaron las viviendas, con bastantes irregularidades. Ahora que han pasado a manos del ayuntamiento pensé que se iba a solucionar. Y sí que propondría que realizáramos una reunión en la que con todo el parque, con todas las viviendas que tiene, analizar una por una y dar solución a los problemas que puedan tener. Y así, pues como es del pueblo y es del ayuntamiento, pues darle solución. Eta gero, lehen komentatu dugun gaiaren harira, bai komentatzea, ze hor, arduratuta gagoz, batez ere, batzordeak ospatzen ditugunean, moduren bat bilatu behar dugu, aldez aurretik jakiteko, batez ere David, zeu eta Carmen etorriko zareten. Ze azkenean horrek suposatzen dago kostu bat udalarentzat. Eta atara dugu datuak, eta bat irua da. Ze itzulpen zerbitzua berez zaila da, eta horrezeatik kobratzen duten ere. Eta hori regularizatuta dago. Eta Josuk aipatu dabe moduan, hor presio desberdinak dagoz jasota oinarrietan.
Eta, karo, ez badiegu aldez aurretik abizatzen zaretela etorriko, logikoki etortzen dire eta kobratu behar dute osoa. Abizatzen bazai aurretiaz, bajatzen da nahikotxo, baina dirua da. Orduan, horra gertzen dien tarifa horiek, nik ulertu dut, adibidez, ordu eta erditik bera, 400 euro inguru ziren. Ordu eta erditik gora, 500 euro inguru. Eta 118,22 horiek dira, aurreko egunean abisatuta ere. Beraz, etortzen bada, baina ez du egiten dira, ordu eta erditik berako tarifa da. Orduan asko sokerra da, ulertu dut, etortzen bada, baina ez du egiten, 118,22 izango zala, holan interpreto dugu, ezta? Bai, orduan dirutza bada. Dirutza bada, zeurek egiten dute aurre lanketa bat ez dana ikusten, dokumentazioa aldez aurretik eskatzen digute, eta logikoki, bateko itzulpena egiteko, lanketa hori ezinbestekoa dute. Orduan, zentzu horretan zorrotza dire eta beti eskatzen digute, adibidez aurreko hirigintzako batzarrean, askotan igual punturen batzutan berbaz egiten ditugun azalpenak, ematen ditugun azalpenak, bai aleginez, beti eskatzen digute. Mesedez, zerrendatu, ze puntu aipatuko dituzuen puntu horretan, beti. Eta, gero galdezkeetan, hori zuek galdetzen duzuenean, hori ez da kontrolagarria, hori horrela da, baina behintzat oinarrizko puntuetan beti dokumentazioa eskatzen digute. Orduan, hor planteamentua hemen ez da tokia, beste tokiren baten hitz egin beharko dugu seriotasun osoz, eta planteatu, agian aldez aurretik zuen ardura izango dela, abizatzea etorriko zareten bai edo ez, eta ez baduzu abizatzen, udalak ez du zerbitzua eskatzen. Eta jazta, eta horrela arazoa ekiditen dugu. Ze bestelan, guatzean ezin gara ibili, eta ulergarriak izan daitezke arrazoiak, eta zuen eskumena da ez etortzea, eta arazoa baldin badituzue, baina horri, soluzioren bat topatu beharko diogu. Bosera maile batzarrean nahi badozue, hitz egin genezake, datorren, Josu komentatu zidan, datorren astean hobetotxua egongo litzakela, ez dakite astelenean edo ez dakitzelan deko zuen zuek, golitua gara. Gero, bukatzen dugunean hitz egiten dugu, bukatutzat ematen dugu bilkura, eta baina adosten dugu.